Iturria novela bat alde batetik, eleberria, ipuin ere bada. Askotan izan dut. Iturria novelas mozorrotako ipuin liburua da. Eta zer kontatzen du Iturriak? Iturriak bilaketa moduko bat kontatzen du. Soro Barturenek bere gaztetako lagun bat bilatu behar du, Pedro Iturria. Ez da bilaketa normala. Pedro Iturriak ipuinak publikatzen ditu. Ez edo zelan, bi ipuin Pragan, beste bi ipuin Hungarian, beste bi ipuin Errusian, eta Soro Barturen bere atzetik doa, Odisea moduko batean. Halako batean, topatuko du Pedro Iturria, hitz egingo dio ipuinez, nor da Pedro Iturria benetan, horretarako libura irakurri beharko duzue. Iturria hiru elementuk osatzen dute batez ere. Umoreak, harridurak eta hausnarketak. Hori nahi du behintzat, batzuetan lortuko da, beste batzuetan ez. Umore handiko pertsonaia da Soro Barturen, bestetik ipuinek harridura puntu bat daukate euren barruan, eta liburua oroar hausnarketarako bidea da. Beraz, nahi duenak hemen badauka, barregiteko, hausnartzeko eta harritzeko motiborik. Disfrutatu.